Osasun larrialdietako teknikari zikloa 2000 prestakuntza ordutako erdi mailako zikloa da. Berau, lana edo egoera pertsonalak direla medio, bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta osasun larrialdien alorrean lanbide kualifikazio bat behar dutenei dago zuzendua. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmuei egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, erdi presentzian modalitatean eskaintzen da. Ziklo honetako ikasketak amaitzean, larrialdi egoera baten aurrean, ospitale aurreko oinarrizko osasun laguntza eman, pazientea osasun zentrora leku aldatzeko eta larrialdi planak zein logistika antolatzeko gai izan bezala. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, online eginiko jarduerak bertaratze bidezko saioekin osatzen dira. Saio hauetara bertaratzea derrigorrezkoa denez, ikasleari errastasunak emateko ikastetxe kolaboratzaile sare bat dugu eskura. Osasun larrialdietako zikloan saio hauek arratsalde gaueko ordutegian egin ahal izango dira, lanbide heziketako ikastetxe integratu diren Donostiako EASO, Getxoko Faduran eta Gasteizko Francisco de Vitoria Institutuan. Titulu honek osasun garraio eta larrialditako teknikari bezala edota larrialdi eta urgentzitako koordinazio zentruan operadore bezala lan egitea ahalbidetuko dizu. Ikastetxearen prestakuntza eredua metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipen eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Publik berriro ikasketari ekitea lagundu dit, larrialdietako teknikari titulua lortzeko, eta oraintxe bertan Amurberikakin lanean dago Donostiko Basebalean. Eskerrik asko.